Euskal Herriko hainbat zokotan egun berezia gaurkoa, zergatik San Tomasak ospatzen direlako. Gu geu, kolpez-kolpekoak, hemen gaude, Bilboko San Tomasetan. Eta zer egingo dugu ba, kale galdeketa batzuk, ea zer esaten diguten. Lehenengo aldiz da etortze zariena San Tomasetara? Nirea ez, ni askotan etorri naiz ja Santo Tomasera. Ni askotan etorri naiz, baina arratsaldean. Lehenengo aldia goizez etortzen naizenean. Etor zara San Tomasetara, ona Bilbora? Bai, askotan. Eta beste lekuren batera? Gernikera, azkenengo urriko astelenetan bere joan gara Gernikera, bai. Eta zer da San Tomasetik gehien gustetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Noiz etor zara zu Santo Tomasetara? Bai, urtero etortzen gara. Eta zer da eitzen dozun egitaraue? Bueno, beti etortzen gara normalean goiz-goizean, askotan etortzen arnie gurasoekin, eta bamaten dugu hemendik postuetatik ibilalditzoa, barazkiak edo pastelak, gaztak eta bar erosteko, gero taloa jan eta gurasoak alde egiten dutenean lagunekin gelditzen naz. Lagunekin zetan? Bazkaltzen dugu normalean eta gero ja gelditzen gara pixkat, farran edo bertsolariak ikusten eta bar, Parran. Bai, no? Eta San Tomasetik gehien gustetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Zenbat aldiz etorri zara zu Santo Tomasetara? Ezin dut kontau, baina bizitza osoan ikuste dut. Bai, txikitatik, ni berangoko banaz, txikitatik etortzen ginen, eta orain Bilbon egonaz bizitzen ia horregi urte, eta orain ez naz Bilbon bizitzen, hemen Alboan, Gallartan, baina etortzen az goiz-goizetik, además, bederatzitan ja talo batekin. Zer da San Tomasetatik gehien gustetan datzune? Dauen giro politxe, ezta? Eta ikustia jentea biltzen dela hemen, bai asoka dauelako, eta gero, hainbat gauza eskaintzen dira. Bilboko konparsek ere antolatutako ekimena da, eta herrikoia, izakera herrikoi dekon jaia dalako guztetan jata. Giroa eta noski sagardoa. Sagardoa eta giroa ere. Orduen sagardoa haue askotan eraten dozu ezuek, ezta? Bueno, gehien bat azoketan eta. Orduen badakizu zelan zelan jarri bizuen basoan sagarda hauei, hain itxurak, kamarari, zelan da? Zelan da? Botatzeko dinozu. Karo, zelan botaten da? Egia esan da botatzearen az dugu oso ondo egiten, Igual pare bat trago gainen. Lurra. Bitura Mesez, enfokau. Botei ardi, kanpora junda, baina behintzet, barrura etordana gozo gonda, ez? Egin duguna da partekatu abur bat lurrarekin, ez? Azkenean natura bebai sagardoa dan behar du, ez? Claro, zelan, ez que estate bururatu niri hori. Sagarda hue dango dozula esan dozu, zelan botaten da sagarda hue? Sagardoa, eskantzia egiten da, ez dakit, trampa egiten dugu guk tapoi berezi hartzen dugu, baina eskantzia egiten da. A ber, erakutzi kamerari. Horrela, ez dakit. Eta egun honetan edarikrik onena zein izango zen? Niretzat txakolina, ez dakit. Beste batzu igual sagardoa aukeratuko dute, baina niretzat Bizkaiko txakolina. Zein da zeure gaurko egunerako plana? Beitu goizien amaga hemendik asokatik bueltatxu bat emon, alba dugu orain sagardoa edan eta atalotxueian, gero txanda daukat, konpartxan, eta ja arratsalderako lasaiago etxera. Urte batzutan jo dugu, zeinek akordoia bejoten dut, edo beste batzutan gaur bezala gozaldu, eta gero pote batzuk hartu, postuak ikusi, eta bazkaldu, eta egun pasa, egun librea. Bueltatzu bete motea, eta gero auskaloa autobus hartzen badugun edo esen greba dagoenez, ikusko dugu zera bueltatuko garen etxera, hemendik ondo pasatea eguna. Eta bazkaltzeko, edateko? Hartu dugu ja talotxu bet txorizoagaz eta sagardo botile bat, gero berandu hau ikusko gu, harina hartu dugu zen gero betetu iten da dana eta ez dugu denbora hartuteko. Zer da, beto talo txorizoagaz edo irugiarragaz? Ni txorizoa betiko lez. Bestien noiz probazu? Bai, dolosteagaz baita, danetari probadot. Beti txorizo. Bai, txorizoa. Eta badakizu talo bat eitzen? Baita. Zeran eitzen da? Urina, ure eta gatza. Ostras! Bueltatzuk emon. Eta txiren askotan itxuzu? Ez, asko ez, badeko gu egiteko, bai ez dugu egiten asko ez. Umiegaz, barriro egiten badugun edo? Egia esan ez dugu ezer jan ondino, baina taloa gustora jango dugu. Bai, talo bat, txistorragaz edo dolostarekin,
Eta zuek mutile bakizue taloa hitzen? Bai, Zelan hitzen? eskuaz. Oso ondo! Ingredientes. Taloa, harto urune, importantie da labako hartoa izatea, hartoa tostauta egotea, eta gero nahazten da uragaz eta gatxagaz. Askotan egin dozu zuen? Ni gutxitan, duela gutxi egin genuen guk euskaltegiko ikasleak gara eta euskaltegian egin genuen bere laguntzagaz. Bai, ni aspaldi azokan... Zara top, talo gile onena. Ez, top ez, baina aspaldi azokan egin dut lan eta badakit zelan egiten diren, bai. Bizkaiko topa dekogu hemen, ez da? Esan daiteke, bai. Bazkaldu zer bazkaltze dutzu taloa, ez da? Taloa gozaltzeko, gaur ez dakigu, igual indabak dauz gaur bizuik egin du, hori 5.000 pertsonako indabak prestatzen ari dira, sukaldariak, edo bestela Baldezarreko taberna batetan, zeo zer bazkalduko dugu, baina taloak ja gozarian pare bat hartu dugu. Eta badakizu zelan egiten dan talo bat? Bai, ze ni baserrikoan az, orduan egiten genuen txikitatik, harto, zelan da harina euskeraz? Bai, baina txakin hartoa da tostaute dago. Eta bakarik hori gatza eta ura eta gero masa ondo egin, ze gero ez oso lodiak egoteko, ze ondo egiteko, ze bestela ez da oso ondo egiten, orduan kiskurtasun pixka bat behar du, baina txorizoa hartzerakoan zapurtzeko. Azken galderie, zein da hobiagoa, Bilboko San Tomasak edo Donostiko San Tomasak? Baina horrek ez du erantzunik behar. Bilbokoa, beti. Capital de la galaxia, claro. Bale, eskerrik asko. Zuei. Amengo Bilboko Santo Tomasak. Hau da trampa. Bilbokoak gara, ez dakit ezberdinak. Publika independiente. Ambiente gehiago dakogu Bilbon. Bai. Betizari hobiagoak, ez da? Ez, hobiau ez, ezberdinak. Nik ez dakit noiz egon elkarrizketatu egaz edo ez. Alan dabe, esaztezu Gernikera junde zauzela. Gernikeko urriko azken azten lehenera. Zer da hobeto, hau edo urriko? Herrikoia da Gernikakoa, ez da bardine, Bilbon jende gehiago etorten da igual, ez dakit, ez? Gernikekoa bere guztata, Bizkaikoa biak guztateiak da. Bizkaikoa dalako, Gipuzkokoa izango baza. Donostirez naz joan, ez da ze joan berez. Vale, baskerrik asko. Ez da usaitzi, zeuri. Baitu Donostinez naz inoz egon. Ui. Bai, Juan Marko, na. Nongoa zara zu? Urdulizen bizi naiz orain. Hori zengo da orduan. Bai. Claro, Bizkaitarra izanik, Bizkaira etortzen gara, bai. Zer da gehien gustatzen jatzune San Tomasetatik? Giroa, asko, bai. Pena ematen dit, ze txikitan, zegoen, baserritar giro politagoa, esango nuke, agian berekin eta gehiago. Baina, gustuko dudana, egia esan, ez dakit. Egun polita da, beraz, ez nuke jakingo gauza bat esan bakarrik. Ni Donostin ez naiz sekula egon. Baita ni ere ez. Ez da ni ere ez. Esan behintzet Donosti izateko. Nik uste dut Bilbokoak. Berdin. Hobea dala, seguro. Ni alegintzen nabil Donostiko non ortopaten, baina ez dut hartu. Eskerrik asko mutile. Zueri.